Gaurkoan gizagune zentrora hurbildu gara eta datozen minutuetan zehar gure helburua izango da zentro honetan egiten duten jarduera eta bertan eskaintzen dituzten zerbitzu guztiak hobeto ezagutzea. Eta horretarako gaurkoan kamera aurrean Maitane Ezeiza dugu gurekin, zentroko arduradunetako bat, eta lehenik eta behin pixka bat zuen jarduna hobeto ezagutzeko Maitane, konta iguzu. Zer egiten duzu edo zein da zuen helburua zentro honetan? Gaixo, lehenik eta behin eskerrik asko. Gizagune azkenean da estimulazio kognitiborako zentro bat, baina berez ere estimulazio fisikoa egiten da. Dago pentsatua bereziki adineko pertsonentzako, baina baita ere hartzen ditugu arazo kognitiboak dituzten beste pertsona batzuk, agian ez direnak hain adinekoak, baina printzipioz dago pentsatuta adineko pertsonentzako bai arazo kognitiboak dituztenak, baita ez dituztenak ere, eta memoria entrenatu nahi dutenak, edo etxetik atera nahi dutenak, pixka bat bere burua aktibo mantentzeko. Eta printzipioz egiten duguna da taldekako saioak goizero, eta elkartzen dira gutxi gora bera, 5 eta 10 bitarteko pertsonako taldeak, eta bertan egiten ditugu jarduera ezberdinak, lantzen memoria, arreta, praxiak, nopsiak eta gainerakoak, azkenean memoriako ezaruneko zona ezberdinak lantzeko, eta horrela modu global batean mantentzeko ahalik eta gehiena autonomia, horrela bultzatzen dugulako pertsonak ahalik eta denbora gehienean euren etxeetan mantentzea. Bai, azkenean imaginatzen dut, zentro sortuko zenutela, behar bat antzemango zenutelako gizartean, ez? Azkenean, adineko pertsonak gizartearen parte garrantzitsu bat dira, baina askotan konturatu gabe, gizartearen bigarren plano batera pasatzen dira, edo bigarren plano batera pasatzen ditugu, ez da? Bai, hori da. Azkenean, onartu behar dugu, zahartzea asko aldatu dela azkeneko urteetan, eta prebenitzen da ez, ari gara ikusten, geroz eta gehiago aldatuko dela. Orduan, adineko pertsonak geroz eta gehiago izango dira portzentaian gainontzeko populazioarekin konparatuz, eta ez dago ia baliabiderik haiei bideratuta. Orduan, gertatzen dena da, guk ikusten dugunean pertsona bat motelago dijoala, edo ez dela gure abiaduran juten, edo ez ditula gure gaitasun guztiak berdin mantentzen, azkenean juten gera baztertzen. Hiriak gainera ez dira bat ere lagunkoiak pertsona gintzako, ez daude ondo moldatua rampekin, ikustasun zailtasunak dituzten pertsonekin, eta azkenean pertsona hori geratzen dira aislatuta, eta isolamendu horrek eragiten du arazoak geroz eta handiago bihurtzea. Orduan, gure proiektuan, arrazoi handienetako bat da, taldean egiten denez, sozializazioa bermatzen dela, eta azkenean gertatzen dira adiskidetu egiten direla askotan, eta gero, igual kafe bat hartzea joten dira, eta azkenean broma egiten dugu ere entrenamendu horretatik aparte dauden beste gauza asko. Horixe da, azken finean, geroz eta gehiago bizi gara, orduan ondo azaldu duzun moduan, adineko pertsonen talde hori geroz eta handiagoa da, beraz gizartea horretara ere egokitu behar da, zeren kontua ez da bakarrik gehiago bizitza, baizik eta ondo eta alden ondoen bizitzea, ez? Hoxe, azkenean gaur egun ari gara bermatzen geroz eta gehiago bizitzea, baina ez dugu neurri horretan bermatzen bizikalitatea bukaeraraino mantentzea. Eta azkenean guztion nahia da alik eta denbora gehienean gure etxean mantentzea eta ez egoitza batera jutea edo horrelakoak. Orduan, azkenean gertatzen dena da, hori mantentzeko lan fisiko bat egon behar dula, lan psikologiko bat egon behar dula eta lan kognitibo bat egon behar dula. Eta horretarako, gure abestarako zentroak existitzen dira, non aukera dugun guzti hori entrenatzeko eta bat, eta horrela saiatzen gara gure laguntza txiki bat jartzen gizarte honetan adineko pertsonak ere kontutan hartzeko. Konta iguzu, eta zeintzuk dira eskaintzen dituzuen zerbitzuak, zuek hobeto ezagutzeko nolako tailerrak edo jarduerak antolatzen dituzuen bertan? Gaur egun ditugu gehien bat 2 zerbitzu. Lehenik eta behin dugu goizetan bi talde ezberdin, baina berez berdin egiten da bi taldeetan, eta dira 10:00 ordu bat arte eskaintzen dugun ordu tartea, eta tarte horretan egiten du jarduera ezberdinak. Batzuk zentratzen dira gehiago arretaren lanketan, memoriaren lanketan, eta gero beste parte bat egiten dugu pixkat motorizitatea lantzeko, koordinazioa, oreka eta horrelako gauzak lantzeko. Eta beste zerbitzua da
normalean arratsaldez egiten duguna da saio individualak eskaintzen ditugu, badaudelako pertsona batzuk ez dutela nahi taldean egitea lana, agian ez daudela prestatuak oraindik taldean murgiltzeko, azkenean garuneko arazoak ditugunean prozesu bat da eta onarketa eta bar askotan individualean hasi behar gara lantzen. Eta azkenean gehien bat orduak solteak izaten dira, orduan egiten dugu lanketa espezifikoa pertsonaren beharrarekin. Eskaintzen dugunez oso arreta individualizatua, azkenean agar moldatu pertsona horrek arazo fisikoak baldin baditu, horrek alandu nahi baldin badu, koordinazioa edo bestela, agian arretan nabaritzen du arazo bat pertsona horrek eta hori landuko dugu gehien bat. Zentratu gaitezke pertsonaren beharretan. Eta gaur egun ditugunak dira horiek. Bale, azken finean ikusten dugu, horien guztien helburua dela azken finean, esaten zenuen moduan, zahartze aktibo hori sustatzea, zeren askotan zahartze hitza askotan konnotazio negatiboarekin ulertzen dugu, baina ez du zertan horrela izan behar, ezta? Ez, egia esan da, badaude hiru zahartze mota bezala, dago zahartze arrunta, ezagutzen duguna, prozesu normal bat jarraitzen duena, zahartze patologikoan arazoak agertzen diren, bai fisikoak, bai kognitiboak, eta gero badago, erderaz esaten dela exitoso bezala, ez? Eta zahartze horretan ez dugu promogitzen bakarrikan mantentzen normal bat egotea, baizik eta hobekuntzak egotea, zahartzaroan ere gauzak ikasi daitezkelako. Orduan, badira pertsona osasuntsuak, lan egiten dutenak, aktibo mantentzen direnak, eta azkenean gure helburua da zahartze guztiak bihurtzea exitoso bezala, ez? Baina, klaro, gaur egun prozesu oso luzea da, badaude ekidin daitezkeen arazo asko, baina badaude beste asko ezin direnak ekidin, eta lanketa horren bitartez, saiatzen gera, zahartze horrek izan ditzakeen komplikazio guztiak murrizten, edo gutxienez moteltzen. Eta aipatu behar dugu, zuen proiektuaren barnean, auzoari garrantzia handia ematen diozuela. Konta iguzu, zergatik? Berez, proiektu hasi zenean, orain dela urte asko, ikusi genuen auzo honek bereziki populazio adineko asko daukala, eta Irungo beste auzo askotan berdina gertatzen da. Eta azkenean ikusi genuen auzo elkarte horiek, dendenak, kafetegienak, eta horiek guztien galdu egin direla, junin direla galtzen. Orduan, uste gertatu da, auzoetan dauden pertsonak isolatu egin direla. Ez baldin baduzu mugikortasun asko, ez daitezke mugitu adibidez erdigunera gauzak egitera, eta horrek eragiten du, zu kapazitate asko galtzen jutea, erlazioa galtzen jutea, eta azkenean pentsatu genuen, begira, auzo txiki batean, txikia, lapiz ez da txikia, binon auzo txiki batean adineko pertsonekin eta aksesibilitate hori lantzea, ez? Azkenean auzo puntu guztietatik etortzen dira pertsonak eta beste auzo guztietatik ere etortzen dira. Baina hurbiltasun hori, erlazio hori, leno mantentzen zen auzo konexio hori lantzeko sortu zen ere bai. Hori da, auzotarren artean konexio hori izango dute, baina imaginatzen dut zuekiko ere hurbiltasuna sortuko dela eta azkenean tratua oso hurbilekoa izango dela, ez da horrelako kasuetan eskertzekoa den zerbait, ez da? Bai, hala da. Zen azkenean, handikan modelo instituzionalizatua daukagu toki askotan, eta hemen harremana pertsonen artekoa da. Orduan asko dira pasatzen direnak, urteak dira hemen gaudela, eta azkenean pertsonak pasatzen direnean ezagutzen gaituzte, ze moduz, beti daukagu zer esateko, eta askotan izan du painketa kanpoan, zuaitzetan, eta orduan mundu guztia geratzen sartzen da galdetzera, behin gertatu zaigun kantatzen ari ginela eta pertsona batek ikusi zuen bazegon giroa eta sartu zen galdetzera, zen ikusi zuen hemen zondo pasatzen duten eta kuriosidade hori ere sustatzen da pixka bat. Hori galdetu behar nizun, zeintzuk osatzen duzuen gizaguneko lantaldea? Bai, gaur egun gizagune bi emakume gara, bat Mari Jesus da eta ni naiz baita nire garrana, eta azkenean bien artean oso perfil desberdinak ditugu eta oso ondo moldatzen gara elkarrekin, zen azkenean adin diferentzia dugu, pentsamendu diferentzia dugu, ikasketa diferentzia dugu, esperientzia diferentzia dugu, eta horrek sortzen du talde oso osatu bat. Horixe da, eta konta eguzu, pixka bat etorkizunera begira, horrela begira zeintzuk dira zuen proiektuak, ez dakit oraintxe helburu zehatzik duzuen, txertatu nahiko zenuketen proiektu berririk, edo pixka bat nola begiratzen dio zuen etorkizunera?
Gaur egun, gure helburua da, saiatzen lantzea individualizazio hori, zen asko gustatzen zaigu hori gure parte izatea, eta gero azkenean gure formakuntza zainoiz gelditzen, orduan jarraitu behar dugu formatzen, eta ordez aparte, gustatuko litzaiguke, adibidez, tailerrak egitea, zentrotik kanpoko pertsonekin, guztiok ezagutzeko zer den estimulazio kognitiboa, zergatik den garrantzitsua, eta azkenean, nahiz eta honera ez etorri gure kabuz egin ditzakegu gauza asko, eta ezakintasunak gure kontra jokatzen du kasu horietan. Orduan, gure proiektua dira, jendeak ezagutzea, zer den, zergatik den garrantzitsua, nora funtzionatzen duen memoriak horrelakoa, eta zer egin dezakegun gure eskutan dagoena guztia lantzeko. Eta ja amaitu horretik konta iguzu pixka bat, gogoratu iguzu non zaudeten, eta pixka bat norbaitek zuen zerbitzuekiko interesa izango balu, nola jarri daiteken zuekin harremanetan. Momentu horretan, zentroa dago Lapiz auzoan, Irungo Lapiz auzoan, Miguel Danbulodi kalean, eta gurekin kontaktuan jartzeko, azeate zentroa etorri zita prebio batekin, edo bestela telefonoz deitu, edo web horritikan kontaktatu, baita email ez, orduan web horria zentroan izena daka, izagune.com, osea baliabide asko dituzu gurekin kontaktu jartzeko eta informazioa arazorik gabe eskatzeko. Jendea horretara animatuko dugu, kontatu diguzun guztiangatik oso interesgarria iruditu zaigulako, eta benetan pena merezi duen gauza horietako bat dela uste dugulako, beraz mila esker, eta zorte hon hemendik aurrera dituzen erronka guztietan. Zuei eskerrik asko.